El evento de hoy me ha parecido muy interesante, he aprendido bastantes cosas sobre las precauciones que hay que tener a la hora de conducir y no me he aburrido nada. Uste dut ekitaldia oso baliagarria da guretzat. Ekitaldia oso interesgarria iruditu zait eta oso informatiboa. Oso interesgarria eta asko ikasi dut. El presentador, la verdad que los métodos que habéis usado en este tipo de charlas han sido muy buenos, suficientes para darnos a entender todo lo que necesitamos entender a la hora de conducir. Me ha parecido muy guay que estamos en directo y... Emaiozu! Hor geunden jesarrita denak eta flipatu dugu pixka bat denak. Ze ikusi dugu beste klase bat eta oso interesgarria izan da. Iruditzen zait da interesgarriagoa dela. Gustatzen zait hori parte hartzea eta ikustea historiak eta datuak. Uste dut horrela gehiago ulertzen da dena eta interesgarriagoa dela. Badakizue zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Usar el móvil, los efectos de las drogas o el alcohol y la velocidad. El de Alaitz creo que se llamaba, ya que era muy joven cuando tuvo el accidente, se puede ver también el acoso escolar que sufría antes por lo que ella contaba y el que no podía caminar nunca más de su vida, pues me ha impactado muchísimo. Alaitzena, ze ikusten dugu nola gure familiari mina egin ahal diogu. Eskola honetako haurrek adibidez ez zidaten onartzen eta beti egoten nintzen bakarrik, patioan inorekin jolastu gabe eta hola. Y puede suponer que todo ese proyecto de vida, toda esa ilusión, esa carrera que quieres hacer, ese novio, esa novia, esos padres que te quieren, esa cuadrilla, puede suponer el no volverles a ver nunca más. Pues mi familia reaccionaría mal, la verdad, y no se lo tomaría muy bien, estarían muy tristes. Alaitzen testigaitza asko inpaktatu zait eta bai suhiltzailearen testigaitza. Lo primero que tuvimos que hacer era levantar el camión y estirar al coche para atrás para poder sacar a las víctimas del coche. Ya que tenía mucho respeto a la carretera, ahora le tengo más, ya que he visto muchos vídeos hoy sobre los accidentes y voy a andar con mucho cuidado, voy a tener en cuenta todos los pasos que hay que seguir para ir seguro en la carretera y no beber alcohol, no consumir drogas cuando voy a coger el volante. Ikasi dut adibidez Osakidetza edo polizia nola markatzen diote historiak. Ikusi genuena izan zen oso gogorra. Burutik kentzen ez den imagina edo zera irudia, ez da. Gaur ikasi dut kontzentratuta egon behar zarela eta ezin duzu mobila hartu edo abiadura igo, zeren eta arriskutsua izan ahal dela zuretzat eta jendea eramaten baduzu ere. Baliteke zuk istripu bat eragitea eta beste pertsona batzuk kaltetzea.